Bueno, ba, oin urrengo esperientzia daukagu eta iradi irakaskuntza digitaleko proiektua aurkestera datoz, bai? Olaia Egurrola Arrizabalaga dauko, berritzagune nagusiko aholkularia digitalizazio eta berrikuntza teknopedagogiko arloan. Danel Agirrezabalaga Solaberrieta ere berritzagune nagusiti dator eta bera ere aholkularia digitalizazio eta berrikuntza teknopedagogiko alorrean. Eta beraiekin batera Koldo Alijostez Bordagarai, Koldo Mitxelena BHI ikastetxeko mentore digitala eta teknologiako irakaslea dana. Iradi, hezkuntza sailak ikastetxe publikoei eskaini nahi dien software librean oinarritutako online ikasketa plataforma da. Ikastetxeen alfabetatze digital integralean aurrera egin eta digitalizazio etiko eta arduratsu baten aldeko apustu nagusia egiten nahi dute honen bitartez. Hau aurrera eramateko sailak proiektu pilotu honen bidez, ba, Iradi plataforma abiarazi du. Eta, bueno, orain, ba, beraiek esplikatuko digute. Kaixo, egunon. Bueno, guk aurkeztuko dugu hemen Iradi plataforma eta aurkezpen honen saioa hiru ataletan banatu dugu, bai? Lehenengo atalean nik aurkeztuko dizuedana da proiektuaren kontekstualizazioa, nondik norakoa, ba, nola sortu zen eta zein helbururekin eta hortik joango naiz. Gero, Iradi plataforma beraren osaketa teknologien aldetik eta kontatuko dizuegu, eta gero daukagu ikastetxe proiektu pilotuan dagoen ikastetxe baten ba, esperientzia. Ba, berak esango digu hobetuen, ba, zer ikusten duen ondo, zer faltan botatzen duten, edo ikastetxeen aldetik ba, zein behar faltako liren edo hobetu beharko liren. Bai? Orduan, hasteko, ba, zer da? Ba, hezkuntza sailak nahi duen bere ikastetxe publikoei bideratu nahi dien irakaskuntza plataforma bada eta software librean oinarrituta dago. Bai? Orduan, hor zer lortuko dugu? Ba, oinarrizko aplikazio guztiak hor barneratuta izatea, plataformaren barruan, eta oso garrantzitsua bai, programa eta datu guztiak Eusko Jaurlaritzako zerbitzarietan izatea. Bai? Hemen kontutan hartu dena eta garrantzia handia eman zaiona da datuen babesaren inguruan dagoen ba, zalantza edo kudeak eta hau nola egiten den eta horri helarazteko ba, beraien zerbitzarietan guztia izatearen kontua. Vale. Bi helburu nagusi ditugu. Dira, alde batetik, ikastetxe guztiak beraien alfabetatzean digitalizazioaren alfabetatzean aurrera egitea, bai? Eta bigarrena da digitalizazio etiko batean eta arduratsu batean jardutea, bai? Eta horretarako segurtasunari ematen zaio batez ere garrantzia eta horren bermearen bila goaz. Zertan oinarritu zen pilotuaren hasieran ba printzipioak, bai? Bat eta garrantzitsua da hezkuntza publikoaren indartzea. Bai? Eta bi, software librearek bultzatzen dituen baloreen gainean oinarritzea. Bat, hezitzailea izatea. Bi, euskara bermatzea. Hiru, segurtasuna eta pribatasuna eta gure datu sensible guzti hauen zaintza ona egitea. Lau, lankidetzan jardutea, bai, hori goizan ere esan da zein garrantzitsua den ba, guztion arteko kolaborazioa eta software libreak dituen beste printzipioen gainean. Vale, orduan guztionen nondik norakoa, hasiera. Hasierara joaten bagara, pentsatu zen, ba, hau guztia nola egin, orduan Jaurlaritzak jarri zuen bere ISEIBEI institutua prest agertu zen ba, plataformaren ebaluazioa eta jarraipena egiteko eta horretarako pilotu bat abieraztea pentsatu zen. Vale. Pilotu horretan
hainbat ikastetxei, beraien autonomiaren barruan, ba, eskaini zitzaien parte hartzea, eta ba, guztion artean plataformari itxura ematea edo plataforma sortzea. Ba, sei ikastetxe daude pilotuan ikasturte honetan, eta hoiek aukeratzeko orduan erabili zen sailkapen formatu bat, bai? Bat, nahi zen etapa guztiak bertan isladatzea, ez bai dira berdinak, ba, lehen hezkuntzako edo bigarren hezkuntzako ikastetxeen beharrak, bai? Orduan, sei hoietatik, hiru dira lehen hezkuntzakoak eta hiru dira bigarren hezkuntzakoak. Gero, lurralde guztietako kontestuetara bideratzea, eta horretarako Bizkaiko hiru ikastetxe, Gipuzkoako bi eta Arabako bat aukeratu ziren, eta tamaina ezberdinak ere kontutan izan ziren. Ze, adibidez, ez dira behar berdinak lerro bateko ikastetxe batean, edo hiru lau lerro dituen ikastetxe handi batzuetan. Bai? Orduan, hemen ditugu ordondoan zeintzu diren parte hartzen duten ikastetxeak: Elorrio BHI, Mendia HLHI, Txomin Aresti, Aitzuri, Koldo Mitxelena eta Urola ikastola. Vale, ba, on arte zan nondik norakoa pilotoarena. Orain, Daniel azalduko du plataformaren osaketa, teknologia aldetik eta nola dagoen osatuta. Bai, bueno, nik hoxe, ingo izuet, iradi pixkat erakutzi oso gainetik, bueno, esanet, aplikatiboan pantaila irudi batzukin erakutziko izuet zer reukiko un momentuz plataforma honek bere barruan, bale? Eta, bueno, azteko, plataforma guztiak bezala, eukiko deuna da sarbide atala, eta garantitxo eritu zaigu bertan eukiko deula eskuntzak eskintza izkigun kontu ofizialakin sartuko gehala. Hau da, gaur egun dauneko zikasle eta irakasle danak dazkae behaien erabiltzaileak sortuta eskuntza saiatikan. Bale, orduan, erabiltzaile horiek erabiliko genituzke saioa azteko. Eta erabiltzaile horiek, ba hori, automatikoki dia alta eta bajak ikastetxeko matrikulan arabera sortzei alako. Orduan, matrikulazioa martxan daun momentuan, ikasle edo irakasle horrek neukiko luke sarbidea da honekoz iradin. Bale? Ikastetxeak iradi baldin badu. Urrengoa, bale, hemen ikuste duen bezala, pixkatera kutziko izuet, plataforman menu barra izango litzakena, menu barra hua indikan moldatzen aigea edo aidea, eta orduan, hau da, momentuz izango genukena, momentuz dazkaun baliabideak, bale? Eta garantzitsuenak nahi patuko nituzke. Bertan dakau nire ikastaroa katala, izango litzakela ikasgela virtuala, hau da, Moodle erabiliko genukela hor. Ondoren posta, eta posta hortan erabiliko genuke berriz hezkuntza sailan posta elektronikoa, hau da, ikasle.eus edo irakasle.eus bertan erabiliko genuke. Eta elkarlan. Elkarlan izangoa plataforma honek eskainiko egun biltegi digitala. Biltegi hau izangoa Nextcloud bidez, Nextcloud teknologiakin erabilikoana. Eta, bueno, bertan eguko dugu, hori, biltegi digitala da, eta ofimatik aplikazioak, egutegia, eta, bueno, beste zenbait atal. Baina, bueno, garrantzitsuenak horiek izango liakete. Eta bertan ikusten zuen bezala horrezku bitan goian ere bai ikustea IES gure ikastetxeak hartzeuna, ba, bueno, ja dauneko zaurre ikusteare bai ikastetxe bako izan webgunera esteka izango lukela plataformak. Eta, bueno, gauza gehiagia gehitzen, baina, bueno, momentuz garrantzitsuak horiek diala iruditze zaizkigu. Eta gero, itxura aldetikan ere bai, hori nire ikastaroak esan detena Moodle aldetikan, batzun preokupazioa, bueno, bai, preokupazioa da, nola dakaun azkenian oain arte indako lana ez galtzia ikastetxetan, ba, azkenian ikastetxetan dazkaun baliabideak ez galtzeko iradira pasatze bali bagea. Eta bertan ikuste duena da, ba, azkenian ikastaroak inporta egitezkela, ba, Moodle gune arrunt bat da, barruan dakauna, orduan ikastetxeko Moodleak ja pasatzea daude ikastaroak.
Eta hemen de bai ikuste duguna da ikasle taldeak automatikoki sortuko iala. Esan dut erabiltzaileak automatikoki sortze iala, ba taldiak ere automatikoki sortze dia iradin. Hau da, dae bertan, hezkuntza saileko datutan, dazkaunian bi pertsona, bueno, 30 pertsona daudela 3A gelan, ba automatikoki sortzeigu Moodleen talde hori. Vale, orduan, hori ere bai, izango litzake matrikulan arabera, matrikulatzeanean eta jartze zuenean segeletan dagoen pertsona hori, ba automatikoki sinkronizatzen unean sortuko litzake bere taldea edo gehituko luke talde hortan pertsona hori. Eta gero, aipatzeko ere bai, ba bideodeiak iteko aukera egongo litzakela Big Blue Button erabilita eta Arbel Digital ere bai bertan izango lukela. Besteak beste, hauek gauza, hola, deigarriak irutzen zaizkigunak. Eta gero esan dutena posta elektronikoan atala, posta elektroniko arrunt bat izango litzake, hemen ikustean modukoa. Eta bertan, hori adierazietena, erabili berko genuke ikasle.eus, irakasle.eus posta dakauna. Eta hori izango gintuzke, hori ikastetxeko kontaktuak. Eta dakauna da momentuz ez da ona martxan da taldiak posta helbideakin ez genuke izango taldeik sortuta momentuz. Baina bueno, hor gabiltza horrekin lanian. Bale. Eta, bueno, pixkat komentatzeko elkarlanena, esan dako, elkarlan izango zen gure biltegi digitala, edukian biltegi digitala, eta bertan erabiliko litzateke Nextcloud teknologia. Eta, bueno, hemen pixkat itxura ikusteko, bueno, ez daka beste munduko misterio ikan, baina, bueno, pixkat aipatzagatik, bada eskala hori biltegi digitala dela, eta ofimatika aplikatiboak eukiko genituzkela, egutegia, inprimakiak sortzeko aukera, irudi biltegia, kontaktuak, eta bar, bale? Beti, bueno, oin arte normalian ikusi izan ditugun baliabideak. Eta, bueno, pixkat ikusteko, ba, gehiago azalduta, bueno, pixkat detaiatu ikusteko, horri ikuste dugu atal bat dakaula talde edukian zat, erabiltzailean edukiak eta ikastetxeko edukiak, beste gabe, pixkat karpetan organizazioa ikusteko, aukera izango ginuke karpetak partekatzeko hori ikasliakin, oirakasliakin, eta bar, beste teknologia batzuk ematizkiguen baliabide berdinak emango lizkiguke. Eta bueno, hau dana ikusita gero, ba, pixkat komentatzeko puntu garrantzitsua, izango litzake, ba, plataforma honen garapena eta mantenua hezkuntza sailak eramango lukela, eta honekin guk printzipioz ikuste duguna da bi helburu edo hartzeitula honek. Bat izango litzake ikastetxeak gaur egun dakaen teknologia enpresa, bueno, teknologia enpresei dakaen dependentzi hori pixkat gutxitzia, eta hezkuntza sailak eskaintzia bere aplikatibo, bueno, bere plataforma bat esango ginuke, bertan beharrezkoak irutzen zaizkigun baliabideak eta aplikatiboak eskainiz. Eta, bueno, hau dana software librean oinarrituta, o bueno, behintzat software librerantz bultzatuz proiektua. Eta beste alde, ba, olaiak aurretik esan duen bezala, ba, datuen babesan inguruan daon arazua kontutan hartuta, eta bueno, asko aitzean gai bat izan da, ba, proiektu honekin helburua izango litzak ere bai, honen ardura Eusko Jaurlaritzan eskutan egongo litzakela, eta ikastetxeak azkenean gai hau astu beharko lukete, ze bada oin momentua ikastetxe batzuk badaude pixkat gai honekin ere bai arduratuta, ba, bakoitzak dazkan plataforman gainean zer gertatzia dakan arduratuta. Eta nik gutxi gehiago. Bueno, egunon, nik emangoe ikastetxeon ikuspegia, oza, proiektu pilotoan gauden ikastetxeon ikuspegia. Orduan, lehenengo nahi nuke azaldu, bueno, nik Koldo Mitxelena tinator, esan duzun bezala, Gasteizko Koldo Mitxelena, eta nahi nuke gure ikastetxeak euki duen ibilbidea edo kontestuan jartzeko proiektu hau nola heldu zaigun, ez, pilotu hau. Bueno, gu, hasi ginen, ba, Moodlekin aspaldi, ba, hasiera baten, lehenengo ikasgela virtuala Moodle zen, eta jarri genuen servidore bat gure ikastetxean, eta hasi ginen horrekin. Gero, ja, jarri zuen, hezkuntza sailak berea, eta bere, hasi ginen orokorrarekin.
Baina, bueno, gero etorri zen Google Apps, Google etorri zen. Eta gura, guretzako izan zen, la letxe, esaten dara. Ze eskaintzen zigun plataforma bat, integrala, aplikazio guztiak lotuta, gure dominioarekin, eta, bueno, gu, asko pentsatu gabe, orain nik uste, klaro, orain argiago daukagu, asko pentsatu gabe, zer zakarren atzetik, etzen diru truk, beste gauza batzun duruk zen, baina, bueno, sartu ginen. Sartu ginen, eta jugun ginen pixkanan, aplikazio guztiak erabiltzen, eta gure egitura digital guztia bere Googleen inguruan jarri genuen. Eta, klaro, konturatzen zea, bueno, daukazula, menpekotasun guztia. Momentu batean konturatzen zea, gau guk, esate genuen bai, egin behar diegu, baino sartuta zaude. Sartuta zaude Googleen zurrun bilo horretan. Asko lagundu zigun digitalizazioan, horrela da, Googleen aplikazioa dira oso onak eta oso arrexak, jendea irakaslegoa digitalizatzeko, eta horrela bile ginen urteetan. Baina, bueno, momentu batean iritsi zen zertan ari gara. Ze gure digitalizazio bide hau, hori egiten duzu askotan ja puntu batera iristen zarenean. Bidean zihoaz zenean, igual zaude, gehiago egin behar du. Baina, bueno, iritsi ginen gogoeta egiteko puntu hortara, eta zan ginen, bueno, ez da posible. Osea, gaude guztiz menpe, eta hasi ginen, hasi gara, software librearen inguruan, horra jotzen. Gau, batzuk esango duzue, berandu ibilizeate, bai, barrazue duzue batzu Pedro, eta zuek aspalditik konbentzituta zaudete, eta aspaldia zizinaten. Guk egin dugu ibilbide guzti hau, baina uste dut, Euskadiko ikastetxe askori, askok egin duten ibilbidea dela. Ez da, nola baite da, isla bat errealitatea gertatzen ari dena. Bale, ba, orduan, pausoak ematen hasi ginenak dira, ba, lehenengo gauza garbi gelditu da dira gure dokumentu nagusietan hori nahi dugula, helburuak zehaztu, ez? Helburuak zehaztu ondoren, ekintza batzuk edo estrategia batzuk martxan jarri, eta hasi gara berriro Moodle erabiltzen, Luberri instalatzen, sortu zaizkigun oztopo, inigo badaki, oztopo guztiak kontuan eukita, zehazta erresa, bide hau, eta aplikazioak eta programak alden neurrian erabiltzen, ez? Hasi gara, bueno, batxilergotik, osea, ez pentsatu beste munduko gauzarik, ari garela egiten, baina, bueno, bintzat, hasi gara. Eta kontestu honetan, etorri zaigu, iradi etorri zaigu, pilotorako zein ziguten, deitu ziguten, eta jo, pozpozik, zer esango zuet, gu oso pozik. Ze hau lehenago ere guk hezkuntza sailari eskatu genion, behar genuela, hainbat forotan eta idatziz ere hezkuntza sailari idatzi genion, hori, eskatzen, plataforma bat, neuka bezala, Google bezala, berea izan behar zuela, eta sobo librerekin. Bueno, noski guri txiguten kasorik egin, hori egia da. Beste presio batzutatik etortzen dira erabaki hauek martxan jartzeko. Politikoetatik, azken batean. Bueno, hori, kontestu horretan, iradi etorri zitzaigun, eta oso gustura hartu genuen. Bueno, plataforma, online koneko plataforma bat beharrezkoa ikusten dugu. Ja oituta gaude, eta lokalean lan egitea ja oituta gaude guztia eukitzea odeian, ez da? Orduan, zer eskatzen diogu, gero, baloratzeko pixka bat ze falta zaigun, da ze gauza hona dauzkan, zer eskatzen dizkiogu, ze minimo beharko genituzkegu online lan egiteko. Oituta gaude, gu administrario bintzat kudeatzen, gauza batzuk kudeatzen. Erabiltzaileak, taldeak, gure erara egokitzen
gure egitura digitala. Ikastetxe bakoitza bere realitate dauka, orduan, ba, gure erara. Bueno, gero komentatuko dugu, hau, claro, eskola publikokoa gara, eta azkenean gara egitura bat, eta orduan bakoitzak bere txirikitoa eukitzearena ere hori zalantzan jartzen dut. Vale? Baina, bueno, horrela ohitu da daude. Bakoitza dauka bere domeinua eta bere, bere egitura. Vale, gela virtual bat euki behar du, komunikazioa egon behar da, ontaz ere hitz egin beharko genuke, gero igual, ekoizpenak egiteko, ofimatika, eta ba, biltegi digitala ere euki beharko luke, ze plataforma batek. Bueno, ze ikusten dugu beharra hauek ikusita, ze eragozpen ikusten dizkiogu iradiri, edo hezkuntza sailak eskaintzen digun plataforma hori. Bueno, alde batetik autonomia gutxiago daukagu. Erabiltzaileak ezin dira sortu, baina bueno, gero onuretan jarriko dut alde ona dela, beste alde batetik, ze automatikoki sortzen dira, ezta? Baina taldeak ezin dira momentuz, taldeak ezin dira momentuz, asuntoa da, Moodle-en ikastetxe bakoitzak bere instantzia daukala. Eta Nextcloud instantzia bakarra dela guztientzat. Ordun administrariak sortzen dituen taldeak ba denentzako izango lirateke. Orduan ordun taldeena zirkuloekin edo bueno, beste modu batea ba nik uste a ber, konpontzerik badagoen. Baina hori, esaten dizu dara, Moodle bakoitza berea dauka, bueno, zera Workspace-en eta Office-en ere horrela da, hezkuntza saileko Office-ak dauka instantzia bat guztientzat eta Workspace-ek ere. Bueno, familien komunika... erabiltzaileak ez pertsonalak, hau da, ezin ditugune sortu erabiltzaileak, imaginatu, gu daukagu, bea, arroba, koldomitxelena.net, edo eskidetza, arroba, koldomitxelena.net. Hoi, ez daukagu. Claro, esaten da, gerota gehiago, ba, pertsonalak erabiltzen direla proiektuetarako, baina, claro, hor galtzen duzu, datorren urtean, ez bada o, kargo horretan, galtzen duzu informazio hori. Orduan hor bai da arazo bat gauza batzutarako. Familiekin komunikazioa ez dago momentuz. Hau da, egongo dira usuarioak, ikasleak eta irakasleak. Orduan familien kontua daukagu. Zer guk orain famili bakoitzari egiten diogu kontu bat, ez dakit ondo egiten dugun. Googleen. Orduan hau ere bai daukagu, hau bai, hezkuntzak hau planteatu behar luke, ze beste proiektu batzu daude martxan, kuaderno digitalarena adibidez, hor ere beharko da komunikazio bat familiekin. Badago zerbait ikasgunean, familia badaukate, baino hor euki behar dute bide bat. Hor komunikazioan, eskola komunitatearen partaiden komunikazioan, hezkuntza sailak egin behar du zerbait. Osea, aplikazio bat, komunikazio guztietarako. Bueno, eta ez hori bakarrik, osea, egin beharko nuke plataforma bat, ikaskuntza digitalerako, baita ere, kuaderno digitalerako, notarako, eta bueno, ez igunekin hasira, ba, olako zerbait, zuzartzea, usuario batekin, eta usuari horrekin da daukazu, ez? Bateratu guztia, hori beharko litzateke. Bueno, webguneak ezin dira sortu, hori ere gu ohituta gaude saitekin, proiektu bakoitza dauka bere saita, edo ikastetxe batean egiten dute ikasleek ez dakize proiektu, ba, sortzen dute webgune bat, ba, Googleko saitekin, ez? Orduan hori ere dago problema bada guretzat.
aldaketak egiteko eragozpenak. Bale, hauek gabeziak edo dira, baina beste problema bat bai izango dugu, ba, irakasleak nahiko lan egin dugu digitalizazioa lortzeko, eta orain ohitu dira erraminta, gainaz esan dugun bezala, baneko horrexa dira eta horrela, orain aldaketa bat egin arazteko irakaslei hor bai eukiko dugula lan derra. Ze ohitze zeanen aldaketa guztitera, ba, egoten dira bai, arazoak. Alde batetik hori, gero, klaro, dokumentazio guztia pasa behar da, drive-en daukagu, orduan pasa beharko litzake dana iradira, nesklaura, webguneena, esan dugu, aber nola egiten dugun, liferairekin aber konpontzen geran, esan digute, baina liferairekin ba, gauza komunetarako, bai, baina proiektu bakoitzerako, eta go, WordPress esan diegu, baina WordPressek esan digute ezetz, segurtasun arazoak ez dituela betetzen da ezingo litzakela. Hori da daukaguna. Ikastaroek migratzeko hau ja bideratu, nahiko bideratuta dago, ze aplikazio bat, Classroom Mac, aplikazio bat desbarkatu, plugin bat, ja garatu dute, enpresa kataluniar batek, ba, migratzeko Classroom Mac zehara, Moodleko ikastarotara. Eta bueno, osea, ez du perfecto egingo, baina ematen du egiten duela. Beraz, gero ja izango litzake konpontzen joatea. Bueno, alde honak. Bueno, ba, barko honetan balin bagaude, da software libreak nahi dugulako. Eta dana software libreaz osatuta egongo denez, bai, konbentzitze gaitu. Euskaraz egongo da guztia, hori ere, gure hildo nagusietako bat, da euskararen alde, euskara zaintzea, ezta. Hezkuntza sailaren aplikazioa da, hori ere importantea da, ze orain erabiltzen ari garena da, ez, gure kontura. Bueno, bazen garaia, eskaintzen ditu Microsoft eta Google, baina software librearekin egindako aplikazio bat guztientzat eskaintzeko. Bueno, a ber, pilotoan dago orainik, Ni, ari nahi, zen nola esaten da, subiendu arriba edo. Bueno, baina hor, olaiak askotan esaten didan bezala, ardura legalena dago. Guk orain, gure Google Workspace-en ardura legala, hor gertatzen diren gauza guztiena, dauka ikastetxeak, azken finean, zuzendaritzak egiko du. Orduan, ardura legala izango litzake departamentuarena, sailarena. Eta gero, guk ikusten dugu gure txokotik, baino hezkuntza sailean normala da begiratu nahi izatea sisteman tresnak homogene izatzeko. Osea, guztiok berdinak izatea, irakasle bat, joten da, ikastetxe batetik bestera, ba, tres da, berdinak erabiltzea. Eta gero, Nextcloud, pakete digital hori irakaslearekin joango da. Hau da, bere dokumentuak, Danielek esan duen bezala, daude, karpeta badago, ikastetxeko dokumentuekin, baino beste mis dokumentos bezala, beste guztiak, usuario berdina denez, ba, berarekin doaz. Hori ere, nik uste ondo dagoela. Esan dugu, segurtasuna eta pribatasuna ere, ba, datuak zean egongo dira, Eusko Jaurlaritzako zerbitzarietan, orduan hori, badakigu, datuak ez direla aterako hemendik, eta ez direla estatu batuetara joango, ezta. Bueno, kudeak eta errezten du, hor esan dizuet, alde batetik autonomia galtzen du, baina beste alde batetik, ba, altak eta bajak, mantenua, egunerak eta guztia, ba, egingo du Jaurlaritzako zeak, ez, informatikakoek, egiek. Eta ikaskuntza irakaskuntza online plataforman behar gehienak, ba, asetzen ditu. Orduan, gauza guztia hauek ikusita, ikusten dugu, balorazio ona egiten dugu, aparkatu ez dut esan, orain esaten ari naizena, da, sei ikastetxeok,
pentsatzen duguna, eh? Ez da Koldo Mitxelenakoa bakarri. Koldo Mitxelenakoa hasierakoa jarri dut, kontestua ikusteko, ba, ikastetxe askori zer gertatu zaien, ez? Ui. Diapositiva da janda. Bueno. Ja, baina ez da. Bale, baina hau zesango dizuet, eta... bueno, ba, asuntoa da, hau ikusita, ikusten dugula, merezi duela, aurrera jarraitzea proiektu piloto honekin, egia da bazen garaia, baina badago. Ordun, merezi du iruditzen zaigu, merezi duela jarraitzea proiektu honekin, ba, burujabetza digitalaren alde gaudelako, hemen gauden guztiok, eta orain lehen esan dizuten bezala, menpeko gara guztiz, gu behintzat, ba, Googleen inguruan edo Microsoften inguruan. Gero beste gauza bat, ikastetxeetako hezkuntza proiektuetan dano daukagu nahi ditugula ikasle kritikoak, nahi ditugu ikasle solidarioak, elkar banatzen dute, euskararen alde gaude, eta hori erraminta digitaletan ere islatu beharko da, ez? Software libreak betetzen ditu hezkuntza proiektuan dauzkagun balore horiek. Orduan, esaten dizu dara, ba, erramintak ere kontuan eduki beharko genituzke, ba, ikaslei transmititu nahi dizkigun balore horiek ba, garatzeko, ez da? Bueno, gero, hezkuntza sailaren plataforma izan eran, ba, esan duguna lehen, ba, homogenizatzeko eta sistemak tresna berdinak erabiltzeko, ba, importantea da ere. Eta gero beste gauza bat, iradiren hasiera dela. Proiektu pilota, bueno, ba, urte nola ibiligea, ba, entre testa zena, martxan etzen jartzen da, bueno, ba, izan dira, arazo pila bat, ez dugu ia probatu. Baina, bueno, orain ja ematen du, probatzeko moduan gaudela, egia da teknikariek eta, bueno, muga batzuk bai jarri dituzte, baino beste gauza batzutan, ba, aber, edo topatzeko gauzak eta jarrera ona eduki dute. Baino, ba, mere mugekin. Bai, baina edo komentau dala, oantxe estabilizau dala pixkat, kurso zuan ukitugun gora berakin, esan edo orkesten nahi gana da, pilot, prepiloto, eta egin nola esan, orduan, oantxe hasi berri dan gauza bat da, eta piloto oain bihurtukoa. Esan, etxe, aurtengo kursua izan da pixkat, de katxarreo ibili diala hauek... Bai, gu probatzen, hori. Ikaslekin da irakaslekin probatu beharrean, ba, arduradunak probatzen, ba, ber, nola doa hau, eta teknikari izaten da horrela ibili geha. Orduan iritsa zaigu puntu ontatik aurre hasiko ala benetan, ba, momentuz, ez momentuz agertesian beharroiek, ba, hemendikan aurrea aztertzen hasiko ginatekeela. Eta bukatzeko, esan, honek gu behintzat aldatzeko prest gaude, pixkanaka, egin beharko dugu, baina aldatzeko prest gaude, aldaketa honetan segurazki gauza galduko ditugu. Orain ohituta gauden plataformak, ba, bueno, ba, nahiko ona dira. Hasiera batean behintzat galerak egongo dira. Baina iruditzegu merezi duela, ba, aldaketa honek software librea delako eta lehen esan ditugun kontu guztiagoen gatik. Bueno, nik laburtzeko azken esaldi bat, azken refleksio bat edo nahiko nugein. Alde batetik, hezkuntza sailak eskaini nahi duela plataforma hau ba, ikusten duelako badagoen teknologia enpresa hundiekin eta dagoen ba, menpekotasun horren aurrean eta esjakintasun, askotan esjakintasun horren aurrean ba, bere plataforma propio bat bultzatu nahi du, baina plataforma hau bizia izan behar du eta argi dagoena da, ba, guztion artean eraikitzen joan beharrekoa izan beharko duela. Eta beti ere, alegindu beharko gara, ba, lehen aipatutako bai helburuak lortzera, eta komentatu diren printzipio horietan oinarrituz. Eta
Hori da eskaintzeko daukaguna, momentuz.